Itoitz, Mareme, Ana, Ahmed, Nerea, Li, izen eta izan ezberdinekoak guztiak. Sorterri, hizkuntza, kolore, kultura eta ohitura anitzekoa baita gure herria. Eta hala izanagatik ere, elkarren ondoan baina elkarrengandik urrun bizi gara. Urrun, alboan daukagunetik harago dagoen hori ezagutzea erabakitzen dugun arte. Orduan pasatzen baikara, batera bizitzetik elkarrekin bizitzera. 11 koloreko herri bat, elkar ezagutzetik egiten da. Guztiok gara zarauzdar. Guztiok gara zarautz. Zarauzko udala.